Bueno, Miren Egaña Goia naiz, 1956an jaio nintzen Donostian. Beraz, donostiar, euskaldun, gutxi horietakoa naiz. Gaur egun gehiago dago, baina nire garaian gutxi. Bueno, hasteko esan behar dut, gure etxean nire logelan ikastola bat zegoela. Ama irakaslea zen, 51an gerra ondoren berriz hasi zen ikastolan. Esan nahi du, gerra aurrean ere aitu zela ikastolan lanian, maestra zalako. Eta kasualitatez, gu, senideok, eskola frantsesetan ikasi genuen. Zergatik, amak ez gintuen etxean eukin nahi, berarekin ikastolan, eta Elbira Zipitriak ez gintuen hartu Partezarreko ikastolara, bere ikastolan. Eta orduan aitak esan zuen, ez badut euskeraz egiten, beste edo zer hizkuntzetan baino ez erderaz. Eta orduan joan ginen eskola frantsesetara. Eta han egin nituen nik nire lehenbiziko ikasketak, beraz ikasi nun irakurtzen, ikasi nun denetatik, zientziak, denetatik frantsesez, eta ja 11 urte nituenean hasi nuen batxiler lehenengoa monjen eskolan. Hemen bertan Donostian, erderaz, batxilergoa amak erderaz ikastia nahi zuen, gero zerbait ikastekotan, frantses baliokidetasunik ez zeuzkatelako ikasketak momentu hartan, frankismoaren garaia zen, eta ez zituen onartzen kanpoko tituluak. Eta horregatik, bestela frantsesean jarraituko nuen, ez dakit, 14 urte arte edo. Ez, monjenik etxean egiten genituen, egin dituen 4 batxiler txikia ditzen zen momentu hartan, eta rebalida bai, egin genuen monjen eskolan 4 urtetako batxilerrak, eta gero joan ginen, joan nintzen, ni bentsat, zatik anaiak komerzio egin zuen, ni joan nintzen bentsat institutora rebalida egitera. Eta behin rebalida eginda, urte hartan bertan, magisterioko ingreso egin nuen jarraian, eta magisterio eskolan ikasi nuen. Baina ikasketa horiek ziren frantsesez eskola frantsesetan. Handik atera nintzanean, erdera ziren espainolez. Eta gero magisterion baita ere. Baina, magisteriok orduan irauten zuen 3 urte, eta nik bukatu nuen 74ean. Baina, hori baino lehenago, Elbira Zipitriak, badakizu hori da gerra aurrean lehenbiziko zabaltzen duena ikastola bat bere etxean, horrek klase batzuk eman zituen udara batian, andereño eta andereño izango zirenentzat. Eta orduan, abuztu osoan, arratsaldeko 6etatik 8 gu gazteluan ibiltzen ginen, jolasian, amakin joaten ginen oraindik, 13 urte nituen, eta ama eta bilo jaisten ginen bere klaseak hartzera. Eta hor entzun nituen nik lehenbiziko dezaket, nezaken eta aditzoiek hemen ez genituenak erabiltzen. Horiek izan ziren nire lehenbiziko euskarako klaseak. Zatik, nik eskolan arratsalde bat libre neukanian, ikastolatxean zegon, hartu izkiozu letrak honi, beste honi eta besteari. Eta umeari hartzen ari nitzaizkion einean, nik ikasten nuen, ere bai, alfabetatzen nintzen. Ama irakaslea zen, klaro. Eta hori pasata gero, magisterio egiten hasi nintzen. Eta magisterio egiterakoan, noski, hor, lehenbiziko kursuan ez zegoen euskarako klaserik. Gero euki genuen. Baina ni joan nintzen udaletxera, 15 urte nituen, eta udaletxera joan nintzen, jakin bainuen udaletxeak euskarako klase batzuk ematen zituela. Eta hor, Maria Dolores Agirrek ematen zituen euskarako klaseak, eta esan ziaten, baina zenbat urte dituzunik, 15, ezin dezu. 17 euki behar dituzu. Eta zen, begira, nik euskarako klase behar ditut, gero bukatzen detenean euskeraz irakatsi behar dut, eta orduan nik alfabetatua egon behar dut. Eta azkenean esan zuen, trampa egingo dugu zure jaiotze urtean, eta utzi ziaten joaten. Osak, nik hemen magisterio bokatu 74ean, eta urte hortan bertan hasten naiz ikastolan amakin. Eta nik uste dut 77an, 8an, hasi nintzen, beste zeo zer egin nahian. Da orduan jesuitak, Deustoko Unibertsitateak, Donostin jarria zuen
zera bat, ordezkaritza bat edo, eta hor ematen zizkiguten lehen zian bi lehenbiziko urteak komunak deitzen zianak, ja usten bai zuen estatuak zabaldu zuen magisteriokin egin zitezkela ez bakarrik pedagogia. Egin zitezkela beste zeo zer, nik pedagogia ez nuen egin nahi. Eta orduan horri hasi nintzen romanikaz. Eta orduan tokatu zitzaidan rebalida egitea, eta rebalidan zein ezagutuko dut, eta Mikel Zarat ezagutu nuen. Eta orduan niri etzinen inork esan tesina beltzez, filosofiakoak beltzez ziala. Eta nik egin nuen gorriz. Eta klaro, gorriz eta lodia toponimiari buruz egin nuen Nafarroko, nire senarra lagundu zian, hortan, toponimia eta biltzen, Nafarroko, Jerri Barreko toponimia. Eta, klaro, atentzioa deitzen zuen, lodia zalako, handia, bestia baina handia, mapaz beteta zegolako, eta gorrilla gainea. Eta Mikelek galdetu intzian beti, Euskaldunekin hitz egiten genuen, eta esan zian, aizu, zeinena da tesina gorri handi hori, neria, abai, zuria da? Jo, gelditu zen harrituta. Eta nire bai iruditzen zitzaidan, ni baino asko zarrago zala, momentu hartan, asko zarragoa, etzan zarragoa bai zan, baina zegoen beste apaiz batekin onduan, eta, hola ezagutu nuen, lehenbiziko aldiz. Ez dakit, simpatiko eritu zitzaidan, zatik gu ginen Donostitik joan dakoak, izango ginen igual 11 edo 12 bakarrik. Eta gainontzeko guztiak Bilbon ikasi zuten. Eta orduan ez gendun inor ezagutzen. Eta sikera norbaitek hitz egin digu. Eta ez, besterik ez nuenik idearik egin berari buruz, ez nuelako gehiago hitz egin gainera.